Bueno, ez nekien ine ezin zela aipatu. Ez dakit, aipatu izan banu EH Bilduren etxe bizitza lantaldearen datuaren bat, baina, bueno, Instituto Nacional de Estadística, osea, ez garela Juan Mendira ere ez. Bueno, eskertzea Maria Jesus San Joseri, gutxienez kontrako txandan hitza hartu izateagatik, bueno, eztabaidarako pixkat ematen du, ez? Eta, bueno, azken boladan ez zaudete hori beti egiten ari, eta bueno, eskertzen da. Datuak esaten duzu faltsutzen ditugula. Eta berriz ere, ekarri duzu datu bat askotan errepikatzen ari zaretena, dala, zenbat alokairu soziala daukagun babes publikoko parke osotik. Eta gaur, igo duzu, euneko zifra, euneko puntu bat, euneko 30 esan dezu dala. Azken bola, duela hilabete batzuk esaten zuten euneko 30, gero euneko 33, gaur euneko 34. Karo, hor trampa zuek egiten ari zarete, zenbatzen ari zarete alokairu soziala, babes publikoko parke osotik, eta karo, parke oso hori liberatzen ari da. Oraindik liberatzen ari da. Ze 2003 baino lehenago eraiki ziren etxe bizitza guztiak oraindik daude liberatzen. 60.000 etxe bizitza babes publikokoak liberatzen ari dira EAen. Zelako trasbasea egoten ari den kapital publikotik esku pribatuetara. Hori ikaragarria da. Eta jarraituko dute liberatzen. Beraz, datorren urtean, naiz eta alokairu sozialeko etxe bakar bat ere ez gaitu parkera, portzentaje altuagoa izango da. Ze geisten da totala. Geisten dira, liberalizatzen direlako. Gutxienez trampa horrek ez dizue balioko aurrerago, ze, karo, ja, datorren urtean bukatzen dira liberalizazioak zorionez. Gure ustez, konparatu beharko litzateke alokairu sozialeko parkea etxe bizitza parke guztiarekiko. 910.000 etxe bizitza direla gutxienez etxe bizitza nagusiak. Eta hor, euneko 3 daukagu. Euneko 3. Euneko 3 hori, hombre, Espainiarekin konparatzen baldin bazara, beti egiten duzuen bezala, pues bueno, ez dago gaizki, Espainian euneko 2, euneko 2 dagoelako. Baina eta Europan, zenbat dago Europan? Europako 28 herrialdeak hartuta, ekialdekoak ere bai hartuta, euneko 9 daude, 3 aldiz gehiago. Eta joan gabe Holanda eta Austriako eredu oso honetara, ja erena ikutzen dutela, Frantzian bertan, euneko 14 da alokairu sozialekoa. Erresuma Batuan euneko 17. Gure ustez hoiek izan beharko lirateke, konparatzeko ereduak eta ikutu beharko genituzkeen ereduak gutxienez planifikazio aldetik. Erosketak. Bai, erosketak egin dituzue. Baina ze erosketa egiten ari zarete. Erosten ari zarete, modu opako batean, apezpikutzari, etxe bizitza batzuk, ez dakigu zergatik, erosten dizkiozue etxe bizitza batzuk Sareb banku txarrari, ez dakigu zergatik. EAE da, autonomia erkidego bakarra Espainia osoan, Espainiar estatu osoan, erosi dizkiona Sareb banku txarrari etxe bizitzak. Erosten dizkiozue porrot egindako sustatzaile batzuei etxe bizitzak, Amenabar eta beste batzuei, zergatik hoiei eta ez dakit. Hor dago politika bat egiten ari zaretena erosketetan, eta aurrekontuetan adibidez nahazten dezue, tanteo eta retraktorako erabiliko diren milioiak beste erosketa hauekin, eta beraz oso zaila da jakitea zenbat inbertitu nahi duzuen baterako eta besterako, eta hori da zuen erosketa politika. Gaurre, nire ustez tono beha erabili dezu, baina irizpenean, Jaurlaritzaren irizpenearen tonoa, nahiko, oso lakonikoa izateaz gain, ze parrafotxo batean esaten du edo botatzen du kalera lege proposamen hau, eta tonoa ez da batere egokia gure ustez, mespretsuzkoa da. Aipatzen da lege hau oinarrituta dagoela Valentziako dekretu batean, esaten da kritika moduan, baina gure ustez piropo bat da. Valentziaren kasuan, bai, 2008an arautu da tanteo eta retraktoa gauzatzeko modua, baina berez teorikoki 2004tik zeukaten araututa, hemen bezala. 2006tik daukagula. Ikus dezagun zertarako balio izan duen Valentzian 2008ko arau berri horrek. Baina, 2008an aprobatu zenean, 300 piko etxe bizitza lortu zituzten bide horretan. Eta pasaden urtean, 2008 batean, beste 400 etxe bizitza. Beraz, benetan, uste dugu hori piropo bat dela. Eta gero, kritika bakarra dator parrafotxo batean, esaten dena lege honek ez duela ezer ekartzen. Ez duela ezer aportatzen. Ez duzu ezer justifikatzen.
Ez du aportatzen. Antza, jaurlaritza honentzat, urtero 700 etxebizitza gehiago gehitzea alokairu publikoko parkera ez da aportazio bat. Ojo, guk ez dugu esaten gasto soziala txikitu behar denik. Guk esaten duguna da gastu soziala mugitu behar dela lekuz. Eta esan dut lehen, ari zarete gastatzen 125 milioi euro urtean prestazioetan eta diru laguntzetan. Eta diru hori guztia bukatzen da pribatuen eskuetan. Eta horrekin ari zarete alokairuen prezioaren burbuia puzten. Guk esaten duguna da, diru hori gradualki esan dut, hori ezin da egin urte batetik bestera, joan behar dela sartzen beste leku batean. Eta beste leku hori da, parke publikoa handitzea, kontrolatuagoa egongo dena. Hori da gure alternatiba, eta benetan, ulertzen dugu mespretsuz begiratu izana, zeren eta suposatzen du, etxebizitza politiketan, norabide aldaketa garrantzitsu bat. Eta gure ustez, hor jarri barko lirateke, arrautz gehienak, saski horretan. Benetan uste dugulako, etxebizitza eskubidea, bai, polita gelditzen da lege batean hori aitortzen zaiela, baina gero, hori gauzatzeko, baliabideak, neurriak eta arauak martxan jarri behar dira.